Atzo, 20 auto inguruan atera ziren Baionatik Parisera bidean, Askatasunaren konboia izeneko mugimenduan parte hartzeko. Hiriburura asteburuan iritsi nahi dute eta bertan Frantziako estatu osoko konboiak aurkituko dira koronavirusari aurre egiteko ezarri diren neurrien aurka manifestatzeko. Arratsaldeon guztioi, horixe dugu gaurko albiste nagusia, berehala entzungo ditugu irteera horretara hurbildu ziren pertsona batzuen hitzak mugimendu hau hobeto ulertu ahal izateko. Gainera azkenen 2 urteotan gure bizitzaren zati garrantzitsua bilakatu diren maskaren inguruan ere hitz egingo dugu. Zehazki bide luze baten ondotik merkaturatu den respi maskarari minutu batzuk eskainiko dizkiogu. Askatasunaren konboia martxan dagoia da. Frantziako estatuko hainbat puntutik autoak abiatu dira Parisera bertan elkar aurkitzeko. Ipar Euskal Herriaren kasuan, atzo 21 auto atera ziren Baionatik. Gaua Bordelen pasa ondoren, hiribururako bidea hartu dute gaur bertze behin. Irteerara 200 pertsona inguru hurbildu ziren. Gehienen kasuan, naiz eta Parisera joateko aukerarik ez izan, haien babesa eskaini nahi izan zieten mugimenduko kideei. Nik dina nizen bi semeekin, denok joaiten dineka, sustengatzerat eta hor gira. Ez dut autorik joaiteko, mainan hor niz sustengatzerat abiatzea eta ere segira. Asteburuan Parisen elkartuko dira konboi guztiak gobernuak koronavirusaren aurrean hartutako neurrien aurka manifestatzeko. Deialdi honen aurrean, Pariseko poliziak sare sozialen bidez gogorarazi du autopilaketak nahita sortzea ez dagoela onartua, eta isunak 4.500 eurotara irits daitezkeela. Mugimendu honek momentu hauetan Kanadako kamioilariak egiten ari diren protesta hartu du oinarri. Bertan ere, koronavirusari aurre egiteko gobernuak hartu dituen erabakiak gogor kritikatu dituzte. Pour moi, en tout cas, si je suis là aujourd'hui, c'est parce que ce pass vaccinal... Nire kasuan, hemen nago ez nagoelako ados txertatze pasearekin, dio emakume honek. Ez dut beharrezkoa ikusten. Nik uste agitzargi dagoela hemen gauden guztiok ideia hori partekatzen dugula, ikusi bertzela dauden kartel guztiak. Je pense qu'on est tous là contre le pass vaccinal. Vous voyez les panneaux, c'est no pass. Xertaketak eta murgiltze hurbiltze horik ez da normal joaiteko estatu batean bidez behar dugu presentatu pasa bat eta joaten bagira masin handi batzuetan ez dute galeiten. Hora astapenetik gauza horik dira, ez da normala hori. Pour soutenir le mouvement. Gizon honek dio ez duela begionez ikusten txertoa derrigorrezkoa izatea. Les vaccins ne sont pas obligatoires. On n'a pas à forcer les gens à se vacciner. Malgré eux, c'est leur corps, c'est leur choix. Larun batean ikusiko da zenbateko indarra duen mugimendu berri honek. Irisarrin laborantxalurrak erosi eta prezio espekulatiboetan saldu nahi dutela salatu dute. GAE dozat deituriko eremu batean, laborantxalurrak sartu baitituzte. Erakunde publikoek laborantxalurren prezioekin egin espekulazioa salatzen dugu. GAE tresnak ahalbidetu du espekulazioa alta lur funtsen erregulatzeko tresna izan behar lukeelarik. Hemen, laborantxalurretan erabiltzea zentzugabekeria da. Horrelako operazioak nonahi egiten ari direla salatu dute. Lur eremu honek 12,5 hektarea biltzen ditu eta jada
bi hektarea 159.000 euroan negoziatu dituztela azaldu dute. Laborantza lurraren prezioari konparatuta 10 aldiz kariogo. Halaber, Irisarrizain elkarteak dio etxe bizitzaren krisiari aurre egiteko badirela beste alternatiba batzuk laborantzako lurrak ukitu gabe hain justu. Mai inguru batean biltzeko eskatzen diote herriko etxeari, aferari denen arteko aterabide bat bilatzeko asmoz. Jarri eta kendu, gehiago edo gutxiago, baina musuko edo maskek 2 urte diraute gure artean. Izurritearen hasiera hartan, Lapurdiko Olaberria eta Sonuakap enpresek beharrari erantzuteko maska on bat sortzea erabaki zuten. Bide luze baten ondotik, merkaturatu berria da. Maskara hau pentsatu ginuen lehenik profesionalentzat, batez ere egun osoan maskarekin egoiten diren jenderentzat, baina azkenean denen dako da, eta edozoin pertsonak erosi dezake. Alors, le masque Respi se compose en 3 parties. Respi maskak 3 zati ditu. Batetik, silikonazko zatia, kanpokoa. Material guztiz iraunkorra eta etengabe garbitu dezakeguna. Bigarrenik, filtroen euskarria bera, eta azkenik, oihalezko filtroak. Maskara 10 filtrorekin saltzen da, eta bakoitza 20 aldiz berrerabili daiteke. Alegia, 200 erabilerarekin saltzen da, baina gero filtro gehiago eskuratu daitezke. Dans le porte-filtre, et ensuite on assemble les 3 parties. Maskararen babes gaitasunari dagokionez, Ari gira ikertzen ditugun filtroak FFP2 izaiten aldiren. Hori gira laborotegi batekin begiratzen, zenta FFP2 inposatzen du estankeitatea aurpegiaren inguruan, hori gure maskak badu, eta gero inposatzen du partikula filtratzaile bat, eta hori gu daukagu mikra batetakoa, egan nahi du kirurgika maskak baino hobeto, eta egira ikusten FFP2 izan daiteken. Alors à ce jour, ce sont des filtres qui sont... Momentuz, filtro hauek E66 zehaztapenaren arabera, erabilera ez sanitarioko lehen maila ziurtagiria dute. Birusaren aurka babestuta gaude, baina beste filtro batzuk ere bilatzen ari gara, hautsen eta kutsaduraren aurkakoa. Filtre pour se protéger aussi contre les poussières, contre la pollution. Izan ere izurritearen testu inguruan sortu bazen ere, izurritea zaratago babeserako ekipamendu zabalagoa izan dadin nahi lukete, eta prezioa... Le prix est de 35 € TTC. 35 eurokoa izango da 200 erabilerarentzako. Un filtre est à changer toutes les 4 heures. Momentuz, irudietan duzuen webgorrian eskatu eta erosi daiteke. Zuen etxera bidaliko delarik izan ipar zeinego Euskal Herrian. Hauek xetasunak, baina ze abantaila ditu musuko honek? Abantailak ezberdinak dira, alde batetik hemen estankeitate biziki ona dugu, aurpegiaren inguruan, orduan betaurrekoak duten jendentzat, ez dute kearik betaurrekoentzat. Gero biziki goxoa da, atsegitzeko, zenta hartzen du ongi aurpegiaren forma, lotzen alda bai buruaren atzetikan baita ere beharrietan nahi den bezala, eta oroz gainetik hatxa hartzeko oso ona da. Hatxa hartzen da erreski, zenta badu parte luze bat hemen, eta ongi hartzen da hatxa beste maskerekin konparatuz. Eta nola ez, erabilera bakarrekoak baina ekologikoago eta sustengagarriagoa izateaz gain, ia osorik bertan Euskal Herrian egina da. Guk moldea egin dugu, lehenago diseinatzaileak Lapurdikoak ziren ere bai, hemen Somokapen beti Lapurdin ekoizten dira maskak, gero filtroa bera Maolen Siberuan eginak dira, eta azkenean packaging delakoa, pakete tipi horiek, kanbon beteak dira. Ingurumena zainduz, norbera ongi babesteko bertako produktua. Azken egunotan, naiz eta otsaila erdialdean egon, udaberriko eguraldia izan dugu gurean. Batzuk pasieran ibiltzeko eta besteek kirola egiteko baliatu dutena. Euriaren halabeharrezko itzulera itxaroten dugun bitartean, egun hauetako aroaren irudi zoragarri hauekin agurtuko dugu gaurko saioa.
Ikus-entzuleok bihar arte.